izenburua da Faktoriako Geziak. Izen hori hautatu dut, behinola, Lázaro Carreter, Espainiako akademikoak, El dardo de la palabra, izenaz argitaratu zituelako, egunkarietan bere hitzen inguruko bere gogoetak, eta atsegina eta gustura irakurtzen ziren, ezta? Da, hortik hartu nuen hori gezi hitza erabiltzearen idea. Azken baten, Faktoria da Euskadi Irratiaren goiz magazina, eta hor, beste gai askoren artean, batez ere 2019tik, 22 aurtengo urte honetara bitartean, noiz edo noiz eurek deitu izan didate, zu nola esango zenuke hau, hemen daukagu hitz berri hau erabili du Urlia politikok, edo agertu da Madrilen edo Barcelonan, edo gaurko gizarte politika edo egunerokotasun horretan zenbait hitz, ez dakigu nola hobeto esan, ezta. Orduen, nik egin dudana da, eta niri eskaini didate galdera hori erantzunak emateko aukera, eta labur esan behar nuen, oso labur, hitz horren gainerako basalpen bat, edo aukera batzuk, ezta, aukera batzuk. Hasieran, lehenengo konsulta izan zen, eguraldia esateko, denbora esan dutela, eta mesedez, denbora ez, eguraldia izan behar du, ezta? Eta niri galdera egin zidaten bat-batean, ezta? Eta nik ere bertsolari moduan bat-batean erantzun nuen, ezta? Denbora, gure sartaldean batez ere, kostatik barrurago gehiago, zentzu orokorrean erabiltzen da beste hizkuntzetan bezala. Eta denbora, hitz orokorragoa zala, eta eguraldia eremu semantiko laburragokoa zala, erakutsi nahi nuen, baina biak direla zuzenak, ez daudela bata bestearen kontra. Adibide polit bat izan zen baita ere, entzule baten kritika, dana tasunkeriak, dana tasun atzizkiz, bataiatzen zirela hitz asko, eta tasunkeria horren kontra, tasun eta keria horren kritika eginez. Orduen, nola irakatsi dudan unibertsitatean atzizkibide, euskal atzizkiak, prefijoak, eta sufijoak eta abar, tasun eta keria, eta horren inguruan egin dut beste gogoeta txiki bat. Eta esanez, tasunak ez direla beti alderdi positiboa markatzeko eta keria alderdi negatiboa adierazteko. Keriak beti direla gaitzesgarriak edo ezestapen puntu bat daukatela, baina tasuna neutroa dela esan nahiz, ezta? Sorotasuna diogunean ez gabiltzala esaten soro izatea birtute bat denik. Ezpada, persona batzuen sorotasuna da normalean atzizki neutro batez adieraztea, norbait soroa dela, ulertzen da. Holako asko daude. Hemengo edukiak ahozkotik idatzira eroatearen arrazoia da batez ere, ahozko hitzak haizeak daramatza, baina idatziak han dautza, ezta? Eta nahi nuen, eta gainera ahoz esaten dana laburra da, baina idatzizkoan aukera gehiago daukazu gauzak xeheago eta hobeki azaltzeko. Ez dira arauak, hori argi utzi nahi dut. Hemen eskaintzen direnak ez dira arauak, dira aukerak, alternatibak ematea, nola izendatu daitekeen euskaraz kontzeptu, gaur egungo kontzeptu bat, gaur eguneroko horretan azaltzen diren kontzeptu berriak, beti dira beste hizkuntzetan ere sortzen ari dira, eta euskerak ere hor bide horretan egon behar du. Uste dut, liburu arina dela. Ez da nahi dut ez dela astuna. Orduan, ez da hasi eta amaitu egiten den olako narrazio bat. Dira, gezi laburrak. Orrialde erdi, orrialde terdikoak, luzeen jota ere. Eta eskertzen ditut, honetan lagundu nauen Izbea taldeari, Nagore Etxebarria teknikoari, ze uste dut emaitza produktu bikain bat, duin bat egitea jadetsi dugula. Pozgarria izan da niretzat,
liburu honen edukiak argitaratzeko orduan EITB partaide izatea.